prest. Eta gaur ze plater egingo dituzu? Potxa freskuak ingu, Bai? da gero bildotza. Bildotza? Gaurkumea nahi duzuen bezala. Nahi dugun bezala, baina bi platerak, bertakuak. Gaur izan bia da atope. Atope, gaurko zaioa atope izango da. Hau de gau, porratzeko deziatzen hau bai potxak eta baita arkumia edo bildotza, beak esaten duen bezala. Hori da. Hasingo geha lanian? Hasiko da. Hori da. Lehen da bizi izantzun bezala, potxa, zazoiko potxa freskoak ingo dituzu, eta izango ditut osagaiak momentu batean. Hemen dakagu urdaia, piper gorria, tipula, azenarioa, piper berdea, zazoiko potxa freskoak, txorixoa, zaietz adobatuak, piperrautza gozoa, eta salda. Bueno, hasikoa, zur lehengo, piper gorria erdixa txikitsuko ez dazu, eta zanaori erdixa ere bai, bale? Neku esango da. Bitatikan erdila. Bueno, bain. Zurtipula. Txikitsuko posea dana, danak. Hola, zatitzu. Aurreko egunean ezan zion, Errioxar patatak egin zen, astelenian, lehen da biziko egunean, eta hauan, egingo ditugun potxa fresko hauek, askotan taldiak eta juten dianean aukeran egiten dituzuela, jarri ontzi bat patatakin, geho potxakin, da horrela, ez? Eta bakoitzak nahi duna... Hori da, nahi duna, edo erdi banatu, danetik jaten dabe, denok, Bai, hori da. Baina, bueno, ipintza dozu patata, da berdina, así que... Bai, bai. Halaxe, ja? Entzen dugu, xamar... Igual, garai batian, beti jaten da patata gehiago, ez? Baina, potxak ere indarra handia du, Bai, gehiago, Oan gehiago igual, Bai, Gehiago lehen inda. azkenean jatezan gutxiago, baina... Azken urte hauetan, asko gehitu da. Ondo. Pipar gorri ez bota honjekan, bale? Ez, bale. Oin. Nengo horren gotzau. Erdiakin nahikoa da, Zea piper gorri erdiakin, ez da? Bai. Tanak botako zau. Hori da. Zaietza bebai. Zaietzak. Zaietza bota hotzat. Urdaia. Txorixo puxka. Urdaia freskoa, hori da, bai. Honekin egiten duzu fondo har bat, ez da? Bai. Hori da. Maiko. Kan. Jakin. Halaxe. Chorizo zati hori ere gordini jateko ere goxua, ez da? Bai, gordini, hau eukitzen dugu bi klase txorixo. Bai. Bat geixo zikauta, eta beste bat gutxiago. Fresku haua. Etxek frigitzeko bia da freskua. Baina hola potajiak eta gauzak botatzeko. Lehorra gehiago gustatzen zazu. Bai, indar gehiago emote dutza. Indar gehiago hori da, bai. Hola da, oin botatzen du potxak, nahaztu. Ale batzuk izaten dira kolore berdetsuak, beste txurilloak, Bai, zer freskoa dian, horrek hemen ez gare utxuta hartzen, baina baserritxan hartzen dira ja zikuak. Baina bestela, freskoakola izaten dira. Piperrautza kasu honetan bota jozu gozoa, ez da? Hori da, bai, piperrautza gozoa. Eta hori salda. Hori da. Eta inbautako diogu pipar gorrixia. Eta berdia. Eta berdea. Piperrautzak ematen dira koloria. Ego txorixuak eta emango dio, baina baita piperrautzak ere. Bai, txorixuak eta zaietzak ere, bai, baina behintzat hori. Oin ja botatzen dut zau. Hauek baita ere? Bai. Holaxe.
salda puska gehiago botagotzat. Bai. Baina irekitzen dugu bia dau. Lasai, ezta? Lasai, Gero gorrazten dela. hori da. Piskat gero saltzen deki gorpuz pikat Eta honek, hartzeko, eta bai, horrela, hori ezta? da. Honek, 3 ordu laburretan egin dago, Eta bitartean ikusi dut nola bota dizkozun bai txorixua eta baitare zaietza adobatuak. Bai. Eta ikusten zaietza adobatuak zuek etxean ez dituzuela egiten erositzen dituzu, ezta? Ez, erositzen dugu. Bai, hori da. Erositzen dugu. Eta ikusten dut hemen aukera zabala ekarri zula. Hori da, bai. Pentsaizu, Luis Pezinak saltzen dozku, nausixan Jose Ramonen lehengusua da, eta duka hori agartegia, bai, Carniceria La Pilar, La Guardian dago, La Guardian bertan, bai, plazan bertan. Hori da. Bai, plazan bertan. Eta ikusi dukau, txorixo freskua, txorixo freskua. Hau da, bota diozun zati horietako berdina. Hori da, hau prehitzeko primerakoa da, eta hau, hori da, biuna, gero dukau urdaia. Bai, kurau esaten da. Hori, bai. Eta gero hau. Egoten da, denbora gehiago zeitxe, eta jazta. Gero dukau urdaia, baina freskua. Eta hemen dukau beste urdaiak, hau saltzen da, hemen autobusak etortzen dienean, Gipuzkoatik eta Bizkaitzatik, eramaten dabe, baina poltzetan, Poltzetan, bai, hau da, urdaia, baina ja adobautakoa. Hori berak eitzen daudana. Janan inguruan zezaten den herri bakoitzak berezitasunan gainean, dendak, bida. Hori, guardian ez dakizu zela, hori, jubilatuen eskursioak eta dana poltzaka da, txorixuak eta esaten duen askotan, Gipuzkoan, moten dago ez duela eitzen, odolostia bakarrik gara. Ez nio, gauza hori zaten, horako eskursioetatik gainen, ama, zozekarri altzio, karret eta beste... Ikusten bozu betik, poltzetan, beti, poltza beti eta txorixos eta urdaiz eta... Askotan beste gerrazi bat egin jaten da, eta hau zen dezu saltxitxoia. Saltxitxoia, bai. Hori bet, dana berak egin jakoa, Dana berak egin da. Etxian egin jakoa. Bai. Luis Pezinak. Luis Pezinak plazan bertan, hortxe, plazan nagozien. Hemendik gorantziak, eta holako generoen egiten jarritu, ezta? Hori da. Bueno, bagatazonea, hemen dugu apixet orduan, zuk izan da bezala, utziko dugu, 3 ordu ordenian, lasai, ezta? Hori da. Hola itzen da. Poliki-poliki. Poliki-poliki. Gaz puskat botakotzat. Bota jezu pixkat. Baina gutxiek gero proba guen gau. Aurreko gunean esan zinun baitare, adobatu nola egiten dian, zaietzak eta hola, gustatzen zazuleko bukaerako pixkat dutuzko. Azkenian probatzeko. Entzun dezue, berala gatoz, hau egiten danean, gaztatzeko perrez beti bezala. Txura hona daka, Bai, txura hona daka, ja. Ikuste gotein jadarela, hau enbiako, eta bergatza bia da ben, ez da enbiak gatza. Ez, nahikoa duke. Beste bizketin laga? Lagako beste 5 minutu eta kitxu. Hori da. Bitartean kontu kontari jardu dugu. Herriko kontua kontatu, la guardiakoak, kotilloak ez, horre. Holako herria beretza esan da. Erdiaroko, herria, polita bea, dana etxiak eta arriskuak. Benetan politxa da, Bai. Politxa. Gaine fatxadetan, da gehiena daka armarria, eta... Bai. Eta gero bodega, dana, la guardia dau, dana, guardia da zero minauta, dana bodega. Etxe bakoitzian bodega badao. Hori da, gutxi gora bera esaten du, 250 bodega. Nik ez daki, gutxi gora bera ez daki zen badauden, baina mordo badaude. Isa etxe batek bodega badauka. Berezea, partikularra. Hori da, bai. Eta esaten du baitare kale azpilak azkonen bat bestiakin alkartzen diala. Eta orduan, horregatik pixu asko ez dala ibilia. Hori da, kotxeak eta ez dira biliak, ezin lik sartu ezarrez. Pentsaizu, sakarretaratzeko eta hori, traktore bat ibiltzen dana. Ez da sartzenan kamioirik, ez kotxeik, eta zoze izan bia da, zoze berezia. Ambulantzia horrela. Hori da, baina justuan. Horreitxik zaitxik askotan jauzien dira bodegak, eta azten jausten, entzaizun non dagoen La Guardia, dagoan goi-goi-goizan. Hortxe nola xin utzitzia honen atakian. Eta gero gaur egun turismo bulegoare urte guztien irikita zabalik dakazue? Bai, urte guztian egoten da. Hori ona galderak eta iteko. Gainean neska jatorra dira, saunak. Behintzat, bi ezautzen da honeuk, Maribel eta Pilar Feli, eta oso gorantziak. Horiek euskera zondo jakingo du, ez da? Pilar Felik, bai, zehose badaki. Nik uste hori, egon zala ikasten da,
Haintzat, klaro, hemendik jende, hainbeste jende joten da, nik uste dut, enjabela. Aspaldi ez dutela ikusi, baina... Badakizu ze gertatzen zaion, zamanik bizi. Lanare, aldapan, aziran dakazu jatetxia, la huerta vieja. Eta askotan herrira, ez da jore, aspaldien nio gabe. Ezertako ez nahizkuten hartzen dut, etxetik lanera eta lanetik etxera. Zeitzi dukatean udan duka jardina eta dana, eta dukate baratza. Eta etxepake-pakien, ez, turistan agaldarri batela. Eta ez dukate zerreitzeko jardinean ze, etzin eta euskisa hartzea. Bai, ondo. Bueno, zer iruditzen dazu, a ber. Ja, nik uste dut da. Bai, 5 minutu bastadia eta... Bai, pinu, ba. Bai, mentxen urratuko deu. Hori da. Txena hola xean, bai. Eskotan bertako hori gertatzen zen. Eta nahi, esplikazio eman herria nolako da handageo, eta gero guk asterik azten ez museo ikusteko, ez eliza ikusteko, eta hola. Eliza oso politxa da, retablo baduka oso politxa, elizak. Jende asko... Gotiko. Hor gaina eliza da, alderri batea do eliz bat, eta gero bestea. Hori da, San Pedro eta San Juan dira. Hori da. Bat kale baten, eskina batean, eta bestia behian. Bata goixan eta bestia behian. Bate daka gaina retablo de Pilar. Hori da. Hori da. Hori da, ba. Hole xen, gaurko, lehen da biziko platera, potxak, xorixua eta zaiezkiekin, nola ez. Momentu batean azken eukituak ezan, dastatu eta listo. Tipula eta zenarioa oliotan erregozi. Txorixoa, urdaia, zaietz adobatua, gehitu. Potxak gehitu. Piperrautz gozoa, ipini. Aragizalda bota, pipergorria eta piperberdea, ipini. Eta guztia zueztitu. Listo hemen. Gaurko lehen da biziko platera eta astatzeko prest. Hori da, azken ikutu bat ipinu apaintzeko. Pineko puskat. Hori da, bai. Haxen. Koloria bizka eta horra laitzeko. Gero hau nahi da dena. Eta beti aldamenien ateratzen dutzen, norbeitek nahi barin badu, kasu honetan, honekin pikantien nahi barin badu. Nik lehen da biziko egunean probatu nuen pikantea, baina gaur hortxutzu bat. Ordo negoizu bat zegoen, baina. Bero-beruak argi sartzen dira, Txorixo ere jango dut, zati bat. Hora mazti txorixo ikuzkeo. Porratu ezin diz galditu. Eberra. Garaian garaiko gauzak. Hori da, ezta? Bai. Eta gaur dakaun egualdi fresko honekin eta uditzu honekin, primerako platera. Hoxen. Bero sartzeko. Hori da. Ba, oso gustokoak eta oso ondo inak. Hori da. Mila esker. Ondo. Gaurko lehen da biziko platera, zuk esan da bezala, potente. Bai. Eta orain, bigarrengo platera, esan da bezala, arkumea edo bildotza. Bitako bat, obilak gauz berdina, oentxe, zeituen gatoz.